Frantziako gobernuak Pirineo Atlantikoetan duen ordezkariak zenbait bide etxi dituela eta Iñigo Urkullu Euro Eskualdearen presidenteak alternatibak eskatu dizkie Frantzia eta Espainiako lehen ministroei. Akitania Berria, Euskadi eta Nafarroa Euro Eskualdeko agintarien arabera, neurria ez da egokia, tokiko herritarren eguneroko bizi ez baitu bat ere kontuan hartzen. Mathieu Berger hautetxiak elkarlanan galdetu dio Eric Spitz gobernuaren ordezkariari, olako erabakian gogoeta baten ondotik hartu behar bailituzkete Euro Eskualdeko arduradunen arabera. Ondorioak mugaz gaindiko biztanleentzako edo mugaz gaindiko herritarrentzako berdina da. Muga pauso batzuk guztiz itzita egotea eta beraz haien bizitza egunerokotasuna eta haien bizitza murriztuta egotea eta saihestuta egotea. Joan den udaberrian, Paris eta Madrileko muga osoki etxi zuten, Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euro Eskualdeak egin zuen ikerketa batek erakutsi zuen, neurri horrek eragin biziki txarra izan zuela mugaldeko herritarrentzat, batzuek ezin izan zuten betiko medikuaren gana joan, eta askok mugaz gaindiko harremanak betiko gelditzea erabaki zuten erosketa aisialdi edo kirolarloan. Komplikatzen da, ikusten dugunean, mugaren itxiera mailaren gainean egoten ari dela azkenengo hilabeteetan, beraz ulertu dezakegu nola herritar batzuk erabaki horiek hartzea, baina gure mugaz gaindiko lan horretan, gure funtsezko lana da mugaz gaindiko aktibitate horiek gero eta gehiago bideratzea eta gero eta gehiago zabaltzea. Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euro Eskualdeak laguntza ematen die beti mugaz gaindi lan egiten duten 4.000 langileei, izan ere iparraldean bizi diren batzuek arazoak izan dituzte hegoaldeko laguntzak eskuratzeko lan murrizketak jasan dituztelarik. Arazoak ere Frantziak zerga sistema aldatu duelako berriki. Egia da pandemiaren eta mugaren itxieraren arlo honetan non erteak atera diren edo beste motatako neurri edo lanaren inguruko neurriak atera diren, mugaz gaindiko langileek gero eta galdera gehiago izan dituzte, gero eta oztopo gehiago izan dituzte eta hor gure lana hori izan da, ez? Pixkat langile horiek bideratzea edo enpresa horiek bideratzea oztopo horiek saihesteko eta oztopo horiei aurre egiteko. Egia da lan handia egin behar dela oraindik batez ere fiskalitate arloan eta batez ere bi estatuen arteko, Espainia eta Frantzian arteko fiskalitate konbenioak eta fiskalitate hitzarmenak berritzeko eta gure 2021 honetara erakartzeko, banan-banan joan gara oztopo horiei aurre egin eta oztopo horiei erantzun bat emanez, administrazio ezberdinekin hitz egiten eta lan hori egiten. Beraz, normalean mugaz gaindiko langile guztiek izan dute erantzun hori haien oztopo horiei eta haien batez ere arazoi. Pandemia dela eta mugaz gaindi bizi eta lan egiten duten zenbait lagunek arazoak izan dituzte, eriekin harremanetan egon direlarik, alde batean kontuan hartzen dena, batzuetan ez da existitzen ere bertzaldean. Pandemia honek erakutsi diguna da, pixkat erakutsi dizkigu zeintzuk ziren edo zeintzuk diren utxuneak, ez, mugaz gaindiko kooperazio honetan eta arlo horretan, arlo sanitario horretan ikusi dugu lan handia dagoela oraindik egiteko, mugaren alde batetik eta besteko osasun zerbitzuetan, mugaren beste aldea ere kontuan hartzeko kasu batzuetan, batez ere mugaz gaindiko lurralde batean bizi garelako. Gipuzkoa eta Nafarroako bentek milaka erosle hartzen dituzte urtero, bezeroen 87% Frantziako estatukoak dira, eta mugaren inguruan dauden debekuek ezinegona eta zalantzak sortzen dituzte. Nafarroan adibidez, 2.000 lanpostu daude arlo hortan. Badaukagu, zan dezeko hiperproximitateko kooperazioa hau da, hemen ikus dezakeguna Hendaia, Irun, Hondarribi artean eta Nafarroako mugan, justo mugan dauden herritarren arteko kooperazioa edo bizitza, eta han egia esan dezakegu, ezakit mugaz gaindiko bizitza bat dagoela intrinsekoki herritarren artean, beraz. Egia da mugaren itxiera hauekin bizitza hori batzutan komplikatu dela, baina gero egunerokotasunean eta muga hori irekita dagoenean normalean
beti bizitza hori mantentzen eta bizi modu hori, mugaz gaindiko bizi modu hori horrelakoa da eta horrela mantentzen da. Gero egia da, beste eskala batzuetan, badaukagun mugaz gaindiko kooperazio, proximitate kooperazio bat, ez dakit, Baiona eta Donosti arteko arlo horretan, eta han bai, behar bada batez ere aktivitate sozioekonomikoak egiteko, hau da, beste aldera erosketak egitera joateko, edo beste aldera kirola egitera joateko, edo beste aldera bizitatzera, paseo mate batera, bazkaltzera eta barri bateko, behar bada egoera horrek, bai, eman aldigu beldur pizka bat esan, ez dakit joan naiteken, ez naiteken joan guk jaso ditugun galderen, edo galdera ia guztiak azkenengo hilabetetan, zaten dira, joan naiteke, pasa, muga pasa ezak, joan naiteke, ez dakit joan naiteken beste aldera edo horrelako galderak, baina bueno, mugaz gaindiko kooperazioan edo mugaz gaindiko bizitzan bizi diren herritarrek nik uste dut argi eta garbi dutela muga oportunitate eremu bat dela dudarik gabe. Eskola Futura bezalako hiru urteko proiektuarekin mugaz gaindi lan egin dezaketen 30 irakasle formatu dituzte. Euroeskualdeak proiektu asko dauka eskuartean, 2027 arte garatu nahi duen plan estrategiko berria bertzeak bertze. Orain prozesu horretan gaude, prozesu horretan bai euroeskualdeko aktore gakoak daude barnean, bai proiektu kideak edo finantzatu ditugun proiektuen kideak, eta baita mugaz gaindiko eta euroeskualdeko herritarrak ere daude prozedura horren barnean, beraz. Espero dugu 2021ko lehenengo sei hilabeteetan plan estrategiko berri hau ja argitaratzea, eta orduan ja hor ikusiko genuke ze egingo dugun urrengo 7 urteotan. Izan ere, arazoak arazo, Ameka Unibertsitate biltzen dituen euroeskualdeak segitzen du aukera initzen lurraldea izaten, formakuntza, lana eta biziari dagokionez, Europaren eraikuntza hemen hasten baita mugaldean.